Ondoren aztertuko dugun sistema gas monoatomikoa izango dugu. Horretarako kontziatuko dugu N atomo, N atomo horiek danak berdinak hartuko ditugu, eta kubo batean sartuta egongo dira, kubo horren aldea L izanik. Eta guk, kasu honetan, ohikoa den bezala, atomon arteko elkarrekintza arbuiatuko dugu, beraz, atomoiek hemen nolabait kubo horren barruan aske mugitzen dira. Hori bai, kubo horretatik ezin dira atera. Orduan, aske mugitzen denez, bestera batean, hemen daukagun gasa ideala dugula esaten dugu, haien arteko elkarrekintza arbuiatzen dugulako. Beraz, hori da kontziatu dezakegu nolabait sistemarik simplena nolabait. Orduan esan dugun bezala, partikulak hementxe aske mugitzen dira, hori bai, kubonetatik ezin dira atera, beraz kontzia dezakegu hemen barruan energia potentziala, partikula energia potentziala 0 dela, eta kanpoan energia potentziala infinitua dugula. Beraz, hementxe daukaguna da, 3 dimentsioko potentzial osin infinitu bat daukagu. Eta gu badakigu ze gertatzen den dimentsio bakarreko potentzial osin infinitua, hori da aztertu genuen. Oda, dimentsio bakarreko potentzial osin infinitua, L zabalerako potentzial osin infinituan, energiak ez dira edozinak izan, eta Hamiltondarren autofuntzioak eta autobaliak aztertzerako orduan ateratzen genuen energiaren kuantizazioa ondorengoa genuen. H barra karratu, pi karratu, N karratu, hau zen, zenbaki kuantikoa, zati bi m da atomoen masa, L karratu. N zenbaki kuantikoa da zenbaki naturala 0 izan ezik, beraz, bat, bi, horrela infinitora arte. Hori da dimentsio bakarrean gertatzen zaiguna. 3 dimentsioetan ere zer esanik ez, energia kuantizatuta dago. Eta Hamiltonaren autofuntzioa ez dugu egingo, bakarrik emaitzak aterako erabiliko ditugu. Hamiltonaren energia, Hamiltonen autofuntzioen energia, beraz, autobalioak eta autofuntzioak ateratzen baditugu, hauek dira ateratzen zaizkigun energien adierazpenak. Ikusten duzuen ez da ulergarria da, ateratzen den adierazpenak, 3 dimentsioetan ari garenez, orduan ez dugu zenbaki kuantikoak bakarra, 3 zenbaki kuantikoa ditugu, nolabait nx zenbaki kuantikoa X norabidean lotutako mugimenduarekin dago lotuta, N zenbaki kuantikoa Y norabidean lotutako mugimenduarekin, eta NZ zenbaki kuantikoa Z norabidean daukagun mugimenduarekin lotuta egongo dana. Eta beraz, ateratzen diren emaitzak, da ikusten duzuen ez da, dimentsio bakarreko energiaren kuantizazioak, baina 3 norabidetan. Beraz, H barra karratu, pi karratu, zati bi ml karratu, nx karratu da, X norabidearekin lotutako kuantizazioa. Ni karratuarekin, Y norabidearekin lotutako kuantizazioa, eta Z norabidearekin, NZ karratuarekin, Z norabidearekin lotutako kuantizazioa. NX, NI eta NZ horiek, zenbaki kuantiko, independenteak dira, eta bakoitzak, hau da, zenbaki naturalen balioak hartu ditzake, 0 izan ezik ere, batetik infinitora. Eta norabide bakoitzen daukagun energien batura daukagu, azken finean energia zinetikoa hori bera dugulako, ez? Energia zinetiko osoa dugu, X norabidean daukagun ekarpena, gehi Y norabidean daukagun ekarpena, gehi Z norabidean daukagun ekarpena. Horregatik hementxe daukagu energiaren kuantizazioan ere 3 ekarpen horien batura bezala agertzen zaizki. Bueno, beraz, hau da daukagun energiaren partikula bakoitzak hartu ditzaken energia mailen adierazpenak, kasu honetan 3 zenbaki kuantikoen funtzioan, eta hori dugu nolabait oinarrizko adierazpena kalkulatzeko gure sistemaren, kasu honetan atomaren partizio funtzioa. Eta azken finean hauxe da behar izango duguna beste edozein funtzio termodinamikoa lortzeko. Beraz gure ondorengo helburua izango da atomoaren partizio funtzioa ateratzea. Horretarako egin behar duguna da badakigu zein den partizio funtzioak duen definizioa nolabait, kasu honetan ez daukagun dakapenik, beraz hauxe batekoa da energien adierazpena badaukagu, beraz energia maila guztien gaineko batukaria egin behar dugu. Eta hori da hementxe daukaguna.
Kasu honetan batukari egiterako orduan, 3 zenbaki kuantikoen gaineko batukaria dugu, non bakoitzak batetik infinitora daukagu, beraz, ekarpen honen batukaria daukagu. Ikusten duzuenez, hementxe esponentzialak duen adierazpen hause kontutan izan da, esponentziala hause, 3 esponentzialetan banatu dezakegu, lehenengoa nx karratorekin doana, bestea ni karratorekin doana, eta beste ekarpen bat, hementxe koefizientea jarri behar ditugu, nz karratorekin doana. Eta gero batukari hoxe egiterako orduan, nx, ni eta nz batukariak egin behar ditugunez, nx bakarik agertzen denez, orduan hementxe lehenengoaren gainean bakarik nxen gaineko batukaria izango dugu. Hurrengoan niren gaineko batukaria eta azkenik nzaren gaineko batukaria. Eta hori da hementxe daukaguna. Azken finean beraz, batukari guzti hause egiteko egin behar duguna da 3 batukari independente, baina gertatzen direna da 3 batukari horiek berdinak direla. Izenak baino ez dira diferenteak, baina zenbait kuantiko bakoitzen limiteak, danak doaz batetik infinitora, beraz batukari guztiak dira berdinak, beraz bakarik baten egin behar dugu eta gero berriro egin, eta hori daukagu. Beraz, ondoren daukagun helburua izango da batukari hause egitea. Eta hori ez da erronka makala. Ze orokorrean ja batukariak egitea gauza zaila dugu. Baina hementxe egingo dugu hurbilketa bat erabiliko dugu. Normalean esan dugun bezala, daukagun sistemak, duen energia mailak daude diskretoak dira. Eta energia mailen arteko aldea nola etorre markatzen duena da, hementxe agertzen den koefizientea hause dugu. Bai? Orduan, eta koefiziente horri delta E deituko dugu. Hau da, h barra karratu, pi karratu, zati, pi, m, l karratu. Hau dugu koefiziente horrek. Eta energia mailen arteko aldea, nolabait koefiziente honen funtzioan daukagu. Interesantea da ordezkatzea zein batekoa den balio hauz. Eta gure sistema nolabait daukagu kaja, nolabait makroskopikoa bada, adibidez hartu ezakegu halako metro bat, orduan ateratzen zaigun energia mailen arteko aldea benetan oso txikia dugu. Ordezkatzen badugu, ateratzen zaigun balioa da 10⁻⁻⁰ joule. Eta hori benetan oso txikia dugu. Adibidez, konparatzen badugu, hementxe zatitzen duen beste magnitudarekin, K biderte, eta horretarako hartzen dugu guretzat gure interesatzen zaigun temperatura arruntzetan, hau da, 300 kelvineten egiten badugu, badakigu ateratzen den balioa 25 milielektroivolt dela. Hau da, jouletan jarrita, 10⁻⁻⁰ joule. Hau da, konparatzen baduzu energia termikoa, orokorrean ere txikia dana, zer esanik ez, energia mailen arteko aldearekin konparatzen badugu, 15 magnitude orden daude. Hori da benetan itzela. Beraz horrek esan nahi du. Horrek esan nahi duena da, naiz eta hemen energia mailak bai diskretoak izan, ja guk nahi dugun temperatura hauetarako, eta kontutan izan da, ja energia termikoa, energia maila hauen arteko aldea, baina askoz ere txikiagoa dugula, askoz ere handiagoa dugula, orduan guretzat ia energia maila horiek, temperatura horietan ia jarraituak bezala kontxiatu dezakegula. Eta hori da egingo dugun hurbilketa hementxe dagun batukari hori egin ahal izateko. Energiak, beraz, hementxe dauden energia mailak ia jarraitutzat hartuko dugu. Esponentziala hori egiterako orduan, esanik ez, esponentzialak izango dana alako jarraitua izan da, alako balioak hartuko ditu, bai, alako balioak, hementxe jarraituak, n-ren balioak diskretoak izan da. Ze gertatzen den, daukagun aldea hause oso txikia izan da, guk hause ia aldagai jarraituarekin ordezkatu egin ezkero, ez dugula errore handirik egiten. Eta hori da egingo duguna. Beraz, egingo duguna izango da hementxe dagoen batukaria integral batekin ordezkatuko dugu. Eta horretarako n aldagai diskretoa x aldagai jarraituarekin ordezkatu egingo dugu. Eta hori da hementxe daukaguna. Beraz, batukaria hau egiteko, egin duguna izango da batukaria integral batekin ordezkatu eta n hause, zer esanik ez, aldagai jarraitu batekin. Hori bai printzipioz integrala
batetik infinitora joan beharko litzateke, baina ohikoa diren emaitzak erabili izateko zerotik infinitora nolabait zabaldu egingo dugu. Zergatik hori? Berriro, kasu honetan daukagun errorea hori egitean oso txikia dugulako. Zergatik? Zeren eta hementxe daukagun esponentziala. Kontutan izan eta koefiziente hau benetan oso txikia dala, baina oso txikia lehenen izan dugu, 15 magnitudo ordeneko aldea dugula. Beraz, horrek esan du esponentziala, benetan zeroaz dijoala, baina oso astiro, beraz, oso astiro dijoala, eta horrelako gauza bat izango dugula. Beraz, guk egin behar duguna, printzipio da, batetik infinitora egin beharko genuken, bai? Orduan, integral oso hause kalkulatzeko. Egiten duguna da zerotik hasi. Zergatik, hementxe zerotik batera dugun ekarpen bat guztiarekin alderatuta arbuiagarria dugulako. Orduan, eta gainera, duen abantaila, zerotik hastea duen abantaila, esan dugun bezala, adierazpen hause erabiltzakegula integral hause egiteko. Beraz, hori kontuan izan da, integral honek duen adierazpena hementxe duguna du. Bakarrik egin behar duguna da, a koefiziente honekin ordezkatu eta emaitza hause lortzen dugu. Hau dugu ezinbestekoa dana lortzeko, zeta lortzeko. Segora zazue, zeta dugu hau, batuk ere berriru. Beraz, zetaren lortzen duen partizio funtzioak duen adierazpena, hementxe hau da. Beraz, lortu dugu partikula baten partizio funtzioaren adierazpena. Hementxe agertzen den L kubo, egingo duguna da sistemaren volumenarekin ordezkatuko dugu. Beraz, partizio funtzioa atertzen zaigu volumenaren proportzionala. Hau da, partikula batena. Sistema batena, sistemaren partizio funtzioa kalkulatu nahi badugu, kontsiatzen badugu N atomo ditugula, orduan sistema osoaren partizio funtzioa izango dugu, zeta partikula batena ber N izango dugu. Beraz, lortu dugu helburua, kalkulatzea gure sistema honen gas monoatomikoa edo gas idealaren partizio funtzioa lortzea, eta hause dugu, ezinbestekoa duguna, partikula edo funtzio sortzaile bezala, sistema honi dagokion edozein funtzio termodinamiko lortzeko.